Gorka, sinera joan zara, zeu bakarrik. Peru jarri jatzu alboan. Pelikulea hasidanetik, Peru pantailara begira egon barik, zeuri begira dago. Pelikula hasida, lasa ta zabala, tanik kontzentratzea nahi nun bere ala. Neuri begira dago, aibala, aibala, pentsatu nahi dut begi okerrak dauzkala. Pentsatu nahi dut begi okerrak dauzkala. Ba ez zuzen zuzena, daukat begirada, zertara dator baina hainbeste ikara, ez alzenekien zuk badiotzut ara, ligatzera etortzen da ona zinemara, ligatera etortzen da ona zinemara. Izugarria dauka mutilak ganora, ea sorte hobea daukazun gerora. Ni neu bakar bakarrik nagozo gustora, aurreko beste horrekin egintzazu proba, aurreko beste horrekin egin zazu proba. Ez baina nik zurekin gura dut bakarrik, aurrekoa utzi zazu joan dadila hortik. Begira nago zaude Coca-Cola barik, ta nahi baduzu edan pajita ontatik, ta nahi baduzu edan pajita ontatik. Ez dut nahi pajitarik, ez zirri, ez mozu, arren etzazu egin hainbeste esfortzu. Ni akosatzen zabiz gainera gogotzu, zein da kabroiagoa, galindo edo zu? Zein da kabroiagoa, galindo edo zu? Zinera ezara etorri, lagunzu musutruk, ona etortzean daude horrelako batzuk. Akosatzea ere aipatu duzuzuk, gero egingo dizkizut nik tortura batzuk. Gero egingo dizkizut nik tortura batzuk.